Zaraustik natorren artista banaiz ni. Zaraustik natorren artista banaiz ni. A ber, launak, bibolinik ez dut jotzen, danborra erez, baina bexamela eta pure patata eharrateatzi zaite, Artista peto-petoa, Itziar Nazabalda, gaur nirekin kozinatzera datorrena. Patata zuritzen dut, tralara, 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 la, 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 la. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Itziar Nazabal, ongi etorri. Kaixo. Paristi datorren artista, ez, altxasutik, eta bertan dakazu estudioa, ez da? Hoixe da. Eta, badakit ibiltze zela, nik artista entzuten tenien, badakit diala, ez dakit, margolari bat etortze zait, musikari bat, baina zuk dana gustartzen dezu pixat, ez da? Egiten dut pixkat, basuk aldatzen duzun bezala zuk, egiten duzula denetai bota, nire dugu egiten dut pixkat dana nastu, eta, hori, naste hortatik, azkenean visual ikusten dan zerbait. Bika, interesgarria izango da. Eta, gaur ingo deun errezeta, ni bakizu Afrika inspirazio iturria dala, errezeta handikan ekarri deu, kontatu zeratikan pixkat. Azkenean oso sakon izan daiteke, baina pixka bat zuzenen junda, ni bidaiatzen Afrika asko maite dut, eta nola ez nire obrandako inspirazio, eta Tunezen hor dakat seri importantiak, eta nire maitasun historioa eta artea lotuta. Jungo geha errezeta iten deun bitatian hori dena argitzen, eta ingo deuna da ikusiko zuen bezala errezeta bat Tunesekua, eta aldi berian ondo pasa, ez da? Noski. Adi lagunak saio bikaina datorreta. Lagunak, ingo deuna da Market Jelbena del Calamar. Eta hoi nahi du esan, saltxa, hilarrak aparte eta baitare kalamariak. Eta hau nola ingo deu? Hemen ekarritu zuzu bi saltza, Bai, hori jarisa. Jarisa eta? Kurkuma. Eta kurkuma. Tunezetik, Zuzenean tunezetik. Jaki bat, kurkuma usaile gabe gutxi dago, ez da? Ez dauka bestele, hoi beharrezkoa da. Hango sustantzia da. Eta jarisa debei, pikante. Eta pikante eta zerrekin ito, piper pikante batzuk inola, nik usaitu eta daka, gure piperra utzen. Bai, antzekoa da, baina nik esan nuke gogorragoa. Nik behin egon nintzela garbitzen eta okurritu zitzaidan emozie, ostra, ez da piperratzak gozua, baizik eta pikantiak gutxinez. Kainero. Ingo deuna da, hemen kalamare garbitu, txipiroia garbitu, eta ingo dituguna da oliotan salteatu. Behin salteatuta daudenean, bertara botako dugu tipula, gero botako dugu tomate konzentratua, eta behin hoi goxatuta da honean, ingo deuna da limoian raiadura bota, baita ere botako dugu, bai kurkuma eta jarisa, vale? Eta gero lagungarri saltxan gainean, botako dugu hemen dazkau horburuak, garbituko ditugu, egosiko ditugu aparte, eta gero laukitanin, lau pusketetanin, bertan jarri, eta hilarrak bai botako ditugu, eta dana hor gixatzen gelditukoa. Eta gero lagungarri, hau gu jarri dugu, ingo ditugu izango balia bezala, hola, tortita batzuk gazta eta harto gozuakin. Ingo dugu, gazta bota sartaian, baitare hartua gainean, eta urtutzen nahi danean pixka, ja kolori hartzen nahi danean, buelta emango jo, bi aldetatik ingo eta hori lagungarri jarko jo platerian. Ados? Goxo. Bikain. Ni jungo naiz kalamare garbitzen, bale? Hemen errazka onduan dakatela, eta zu bestalde hauek horburu hauek ingo ditugu egosi. Osoikan egosiko ditugu, baino ez azal guztiakin. Baizik ingo deuna da, txortena pixka kendu, horburun punta pixka kendu, lehendabiziko ostokatea, eta uretan egosten jarriko ditugu. Gero behin egosita doenean, igual pare bat ostoke kenduko xio, xamurrakin bakarrik gelditzeko, eta lautan ingo dugu, bale? Osondo, primeran. Ingotena da hemen, lapiku bat hartu. Horburuk egosten jartzeko, irudia eta hori desente kentze zaio, nik uste hemen sartuko diala. Ose, bazpare pixka ondila guartuko bazpare pixka ondila guartuko bale? Eta, ni jungo naizena da esan duen bezala txibila garbitzen, bale? Eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Bale, hori ez da problemik, ba. Lehen esan duen bezala, altzasun estudioa dakazu, esan dezutun ez aldene bai oso zen bereziak azula, baina munduan ziarri biltzen zehazu, ez da? Bai, hoxe da.
Berez hasieratik karrera inon zene pasilloa zen, eta garbi neukan zer nahi non egin bizitzan, ez? Nire tartetxoa, nire nazabal mundutik, eta hortik abiatu nintzen hasieratik, leku ezberdinetan, bai Italian, bai, Europan, eta gero baita ere asko mundu arabiarra maite dudala. Ona, eta hau ziten dezu, estudio barrutan, kalean, edo nun gustatzen zu, danetik ane bai? Denatik, baina batez batzuetan adibidez, Jordanian egon nintzenean, han deitu ninduten, topatu ziren nirekin, ostras, gogorra daun hau, ez da? Bai, a ber, bai, gogorra, ez da inoizein. Bai, oso zerribotxua da, labana hundillakin ni uste dut gozula, labana hundillakin rast. Ara, esperto dana, pues normal. Vale, eta horre guain, osto batzuk endu, desente, Desente, oinaino bai gutxinez, bale? Eta ja egosten jarriko dugu, bale? Barkau laguntzaile oso ez dakazu gaur, Ez. Hemen bakoitza berea batzuk zukaldea eta bestia artista lanetan. Bueno, eta adibidez, esan deun bezala, ustartzen dezu bai musika, bai dantza, bai pinturakin, nola ustartzen dira arte hau guztiak? Bai, hau fanzan sortzen baita ere, nire trajektorian, azkenean ez duela ja aspaldi, ez dakit noiz konkretuki egia esan da, ze hori askotan galdetu izan didate, ja nundikan hasi nintzen hola margotzen eta sortzen, ez? Zeren esan duzun bezala, erabiltzen dut nire gorputza, erramienta bezala hasiera batean, nire barnean ditudan sentimendu horiek azaleratzeko, musika oso berezi bat jarrita, eta uste nahi sentitzen. Faten nahi zartzen, imaginatu mendak azula margoe, hartzen dut mendikan margoa, utxe mendikan, jartzen gorputzen, eta uste nahi sentitzen. Eta orduen azaleratzen dut, barnean dakaten hor sentimendu guzti joik, dantza baten eran, lientzo edo murala. Askotan egin izan dut, mural bat kalean, Marroko zen, o Tunezen, mural baten, pareta baten gainean. Eta gero hortikan ateratzen da figurazio, Gero hor azal daiteke kaleak, azal daitezke lucky fishes, izan daiteke edo zer gauza, lan egiten ditudan gai horiek, hori beti daka zigil hori, ez? Eta, zigil hori da mundutik eramaten hauena. Eta adibidez hor musika o dantzarik eta jartituzu zurekin batea dijoaz, taldeko dia, edo ez dakit, o musika diska batekin jartzen dezu, edo nola kudeatzen dezu hori? Oso, ondo, bai. Askotan ere gustatzen dakit kolaborazio horiek egin alditu danean egin, dantzariak eta musikariak zuzenean, primerazkoa da. Ezin hobia. Baina sinergia hori baita ere oso zaila da. Beti ezin da igual, ez da? Claro, eta gero oso improvisatua da. Guk dakagu nolabait, pixka bat lotuta edo eskematxo bat, baina momentukoa eta denbora, hemen badakizu, ez, Joseba, telebistan zer den baita, Ze garrantzitsua dan, bai. Eta orduen, hori egiten dugunean, barkatu, Joseba, horrela ondo? Ezin hobe. Gero ingo deuna da pixka gehiago garbitu ja egosita da honian, da ja xamur-xamurrakin geldituko bea. Bale, jarraitzen beste? Bai, beste bilakin, eta gero jaura berotzen dago, irekiten da honian, sartuko digu arroa. Bale, primeran. Hoxe, baina askotan, karo, ez dakate aukeratxoi egiteko zuzenean jendearekin, osea, musika eta dantzariak daudenean nekin, eta orduan nik dazkat ja nire kanta batzuk oso bereziak direnak. Ze kanta guztiak ez diraten mugitzen berdin, ze izan barko da, estanda bat ezala? Ni pixka nahi zen. Hori, oso... Bakea bi. Eta atera beharra. Orduen behar du hor ritmotxo konkretu bat, estanda hori atatzeko, eta gero ja lasoa. Lasai jo eta jarraitzen dut hor. Orduen dazkatiak kanta batzuk ni oso gustoko ditudanak eta erabiltzen ditudanak maiz, eta orduen jartzen dut diska momentu batzutan. Ze kantu alda jakin ze kantu dian? O junin biharrik ikustea jakiteko? Igual ez da utxartu, igual hola ez jendea animatzen da. Txintxilik gautzi. Eta artistak guten dianian zukin bai dantzarik eta bai musikerok, beti antzekok izaten dira, o segun nun zauden bertakokin juiten dezu, edo nola moldatzen zea? Ni nire izara dela eta gustatzen dakit azkenean hor nun zauden bertakoekin harremanetan jarri. Bai, gu jakiakin bezala sasoian sasoikua, bertan bertakua, ez da? Hoxe, orduben, ahal izan ez gero gustatzen dakit bertako, dantzariak balin baude, edo musikalariak, edo... Bai, pixka bat, nolabait, dana borobiltzeko eta sartzeko kulturan, ez? Baita ere. Ona. Bueno, hemen behitu, txibitak ia garbi dazkau, egala bakarri faltazeizki pixka txukuntzia, eta galak hauek eukitzen duena da, behitu, bakizuek endu jotela barrutikan eukitzen gogorpuntxu hau, baina egalak osoikan usten baitugu ebai, hemen eukitzen due gogorpuntxu bat. Ordu, niten diotena da, labana hola, trabeska sartu pixkat, eta pusketa auken duite jet.
Zeatik hau izaten da, hola, Gogortxu, ez da? gogortxua, bai, belarria baino gogorro, orduan imaginatu, askazala ez da iristen askazalea, baino nahiko gogorra izatea, eta hori xamurtzeko, kosta egitea, orduan iskin hau kendu itiet, eta xamurrakin bakarrikan gehatuko gara, Ni uste nuen begira, nintzelanik arrarue, zeren niri hori topatzen dutenean ez daki gustatzen batez, Eta guai esan dezunen, begira esan duzun. Egalakola, xamurra gelditzen dira, baino pusketa hau, a ber, kartilago oso salia, zeatena kartilago gogorrak eta irugilarran barruko txuri horre ikosteite jonak, horre igual gustatuko zailo, baino normalen kentzia hobeto izatea, bai. Bueno, hemen ningotena da nik bai, sartaia jarri, sartaia behotzen juteko, eta hau segituan pusketetan ningo deu, eta ja gorritzen hasiko gea. Ingo deuna da hau, ingo deu gorritu, ja egon gozan jateko, baina gero gixatu ingo deu, gixau bat izangoa, ikusiko zu saltxa ehar batekin, eta aldi berian, bakero, horburutxo batzuk eta lagungarri bezala. Eta teknika aldetikan. Zeintzuk dia hor ikusten dut, ze gauza doktoriak ekarrituzun azteko eta behin, zorionak, itezun gauzagatikan. Eskerrik asko. Ze erabiltzen dezu? Ez dakit oleo, edo bakit hor arte desberdina daudela? Danetikan ibiltzen dezure bai, edo? Bai, erabiltzen dut denetaik, baina bai kontutan eduki beharko duguna da, esaten genuen bezala, estanda hori, hasierako estanda hori, nire zigilua den zati importante hoi. Karo, gorputzakin egiten dutenez, pentsa beharko dugu ezin dutela olioa erabili. Behin erabili nuen, frantses modelo bat etorri zan, nekin lan eitie, zuzenean modeloekin debei lan eiten dutelako, eta... Triskantza ondila. Zer, barka? Kriston triskantzala. Izan zen kriston astakeria, zere nion akrilikoak erabiltzen, bello, agortu egin ziren, eta olako batean, esan, jolin, eske bukatzea rau hemen, ez dakiz zer, eta zin genuen momentuko inspirazioa galdu, eta erabili nuen olioa, haze astakeria. Karo, gero gorputzen jentzeko, imaginetu, aguarrasa erabiltzen da, ordu benez. Beraz, akriliko erabiltzen du lehenbizko pausuan eta espraiak, eta gero olioa erabiltzen da, eta denetaik. Artista ez hartu zen, aguarra sandutxa baten ordu, nola txukundu zen duen? Ba, izan zen, hor frota, eta azkenien azala gorri-gorrile, imaginatu. Ja, behin eta gehiago ez, Ados. Baina, bueno, probatu inber, ez da? Jakiteko ezin dalain, probatu inberria gauza bizita hontan. Egia esan da, pixkat. Oartuan nintzen, aguarrasakin, azalan, eskutan ja, nabaitzen bada, azala leuno bala, Beie, bueno, frogatu egin genuen. Ondo. Bueno, hemen txe, hor buruak txukuna dazkau, nik ere txibitza garbitu ditut, pusketetan dazkat, hemen kokotxa gauza goxua izatea hemen. Ingotena da, erditik amostu. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gara, bale, itziar? Oso ondo? Zehazki jungo gara, Agustinak kantinara, ikusiko zue, behiek atzerritarrak dira, baina eundoko jaki goxuak iteitue, eta guazen bertara, ea gaurkoan zen prestatu duen. Hemen jarriko nahi ni hau salteatzen, bueno, erreportaia ikusiko dut, eta gero gueltan hasiko nahi salteatzen. Guazen ikustea. Kaixo, lagunak, hemen gaude errenterian gaur, Vladimir eta Jose Ragera. Eta etorri zarete Agustina kantinak ezagutzera. Ongi etorriak. Agustina kantinan juntzen urtean zabaldu zen, azaroan. Eta proiekturen atzean Vladimir eta Taniak daude. Vladimir eta Taniak ukraniarrak dira, baina Vladimir ja hemen 20 urte darama. Baina Taniak Rusia eta Ukrania artean gerra dela eta duela 2 urte bakarrik etorri zen. Handik ihes egiten. Tania konkretuki esperientzia luzea du ostalaritza munduan, Grezian lan egin zuen ostalaritzan, eta geroago ona etorri zenean Donostiako Aldezarreko hainbesteko tabernetan. Agustina kantinan, Agustina zentroan kokatuta dago, leku eder batean lorategiz inguratuta. Eta zergatik deitzen da Agustina zentroa? Zeren hemen onduan Agustina konbentua zegoen, eta badago oraindik. Monja batzuk oraindik badaude. Lekua oso aproposa da, lasai egoteko. Sartzen zarenean, lehenbizikoa ikusten dezuna, lorategi eder bat, terraza, eta sartzen zarenean tabernan leku polit bat. Eta gainera, leku aproposa da, ospakizunak egiteko urtebetetzeak edo beste ospakizun mota batzuk.
eskaintza gastronomikoa badute gosariak, bazkariak, pintxoak, afariak eta batez ere ostiraleko pintxopotea. Kartan aurki dezakegu goizean batez ere tostadak oso gozua direla, croissana plantxan, gero entxaladak, patata frigituak, egala frigituak. Bueno, momentu heldu da eta orain ikusiko dezue beraien berezitasuna. Hemen gaude, Taniarekin, jabea eta sukaldaria, gaurko rezeta presentatzeko. Izokina gari zainzurekin. Lehenbiziko zainzuria garbituko ditugu, zatitu, beranduago egosiko. Agustina kantinan, hemen egiten den sukaldaritza osasuntsua eta nazioartekoa. Hemen denetatik topa dezakezue. Eta errezeta hau aukeratu dute osasungarria delako. Egozi ondoren, zainzuriak sartaian jarriko ditugu, urin pixka batekin, limoi pixka batekin, plantxan egiteko. Agustina tabernan, hainbeste lekuetatik janariak aurki dezakegu. Frantziakoa, Italiakoa, Mexikokoa, eta bar. Jarraituko dugu, izokinarekin, horretarako plantxan egingo dugu, besterik ez. Hemengo berezitasunak, dudarik gabe, tostadak dira, gozarian. Oso tostada gozua dira. Beste alde, arroza egosiko dugu. Eta orain ja dena prest dugu plateran sartzeko. Lehenbiziko arroza jarriko dugu molde batean eta gainean izokina. Gero zainzuriak jarriko ditugu gainean eta laguntzeko limoia jarriko dugu ondoan. Eta bukatzeko gatz pizka bat eta jateko prest. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko proposamena, zure gustokoa izan dezala, espero dugu. Agustina kantinatik, agur. Agur. Aupa kuadrilla, gola plater txori, ze esparragito jese itxura sekaen orzea izokinakin, eta, ze paraje, ze leku beharra, Ederra. Esan du bezala hola, zorionak ospatzeko, urte betetzeguna, eta beste hainbat gauza. Jarraitu hortze, goxatzen eta goxatu arazten. Gugurian jarraitzeko hemen, horburuk egosten dazkau, guain niti pulina txikitukoet geho, behin, oi gorritu deunian bertara botatzeko, eta berkoetena da bitu. Limoian birrindura berdeu, Vale. emango izut hemen hause, eta ingozuna da azalatea, vale? Birrindura. Gio, zukuare bai botako jo, baina zukaldatzen egenean hemen espezia botatzizkiunean, botako dugu birrindura, eta gio, zukua botako dugu ja barazkik eta guzti da egoxatuko nien, zuku pixka botako dira. Bai, hola, azken ningo ikutxu emateko. Bueno, eta hemen inbertena ja, lapiko bero akatela, esan duguna, txibila salteatu, eta gio, behin, gorritu dianian, bai tipula botako dugu gaina, eta goxatzen jarriko dugu. Bueno, Itziar, zer nahi dezu helarazi zure artian bidez? Eta egiten dezun historiekin kalian da horri biltzezeana. Bueno, berez, nahi dutena da, bueno, ni saiatzen naizena da transmititzen barnean eramaten dutena, bai? Eta dakaten pasillo hori, ez? Eta jendea ilortzen badot, bihotzetan ikutzie, pues ja kontentu nago, ez? Baina gero, ara eta sakonago junda bada daude gaiak, netako importanteak direnak, eta nire bizitzan, suertatzen direnak. Zinzaten duten bezala beti, azkenean artista bat, pertsona da eta pertsona artista, dana da bat. Ez dugu uzten etxian, ordu batzuk eta gero akaboz. Eta hori dela eta, adibidez, Lucky Fish hor daukaguna, ekarri pixkat serie ezberdinetakok. Eta zer da zehazki Lucky Fisher hori? Hori adibidez badago inspiratuta, oso kutsua da eta oso pertsonala gainera. Zeren berez, lehen esan duzun bezala, nitunezen egon nintzen, simposio batean, jarri izan zen, nun ezagutu nuen gaur egun den nire senarraga zen. Eta nola gertatu zen, hori, handengoela beste artistekin eta bera topatu nuen, eta olako batean joan ginen bisitan eraman ninduen, Jamamet ikustera oso famatua den, herritxo bat kostaldien.
Eta jo, kaletartean geunden, eta zokoan eta maite ditu dela pila bat, eta non ikusten, jo, hemen arrain bat. Ate bat, eta atearen gainean arraintxo bat, edo bere alboan beste arraintxo bat, eta hola, dana arrainez beteta. Eta jo, gustatu zakean pilat, zartu nituen bozetu batzuk, eta ja, esan, jo, hau makinatzen ja, eta honen inguruben lan egin bardet. Totalke gero berakin hitzeiten galdetu oie, basen, ze esan nahi du hau, eske errepikatzen da. Gure guzti loria bezala, pixkat? Pixkaten, bueno, ez da inbeste, babesa eta baizik eta, bada, sorte honeko sanaia, lana da, jana da, eta azkenean oparotasuna debe, ez? Orduen, bada tunezeko simbolo importante bat, eta nork jakingo zuen bere momentuan, nik genekien, niri ere sorte ona ekarriko zidala, ez? Azkenean, gaur egon nire bizitzaren bikotea eta bidaiaria baita nirekin, ez? Ze ona. Eta orduan, hori da, iken den landu nire arrainoiek estetikoki eta figurazio bezala eta artistikoki gustatzen zitedalako, nire historioan sartuta, bai, nire estiloan eta, baina baita ere helburu bat daka, ez? Nola bait, zergaitik hartu... Txibila gura botatzeko eta salta gazteia batzutan, Zergaitikan ez, niri sorte ona ekarri zidan bezalase, horrek ikusgai don pertsona horri, edo eramaten duena bere etxera, zergaitikan ez, oparotze hori sorte duen edo, ez, ni eduki izan dudan bezala. Eta, Itziar, ikusten dut zer artelanak beti naturakin zer ikusi handia, horra arraina aipatu deu, laki fixe, baina baita ere hor dakau txori bat, zuaitzak, landarek, beti naturakin batin da zaude, ez da? Ai, da, hortan ez nahi zinez ohartu, Joseba. Ez? Ez, nahi gabe atera izan da, eta ez nahi ohartu ez dugu ahi erakutsi. Benetan? Benetan. Behi, ez dakit, igual gu baita ere Euskal Herrian, gu daukagun natura guztikin ez, nahi gabe hor barnean eramango dugun ikustu bihotzetan, eta horrek deitzen nau, ez? Eta gaina naturak ematen ditun, formak, itxurak, kolorek, eske, ezin dia aia ez da sortu, hain politak dira, ez da? Bai, beraiek bertan badokate beraien bizitza eta beraien biztira, ez? Berezia esan dezakegu. Eta bai egia da, baita ere, ez dela helburua naturan lan egitea baizik eta beraiek deitu nautela, ez? Zeren adibidez azkeneko seria zeinetan nagon azkeneko urtetan eta Koreara eraman nuena eta hor bertan hasi nintzen, lanean horren inguruan dira plantak, sasiak eta olako ez hainbeste loreak, bai izan ditzazke loreak, baina landaretxo eta sasi horiek direnak hain finak, hain delikatuak, hain politiak eta dakabie sensualitate bat ere superpolitia, baina aldi berean esaten zu, jo, ze delikatua, ez? Eta gero ikusten duzu delikatua, baina kriston indarra dakala. Eta horrek deitu ninduen, eta horren inguruan nago lanian baita ere beste esanai bat saiatuz, ez? Jendeok pasatzen dugu, denok dakagu gora bera, ez? Momentu txarrak, onak. Batzuk gehiago gora eta bestia bera, baina, danak bera juten zenen gehiago gora, eta gora zaudenen gehiago bera. Nola bait, erreflexu bat baita ere, zuk behan zaudenean, guk izaki bizidunak bezala eta natura bizidun bezala baita ere, nola landaretxo horiek gai diren aurre egitea. Guk ere beraiek bezala aurre egin dezakegula, ez? Pixka bat, indar pixka bat. Eta landaren eta naturan ez antzeko gertatzea, ez da? Nola etortzen dian, loraldiak, udaberrik, landarek, indarrakin gora etortzen dia, bunze polita, eta gero, han bere asila botatzen duen, bera etortzen dia, bertan gelitzen dia, eta ez dakit, urren urteako berriro indarra hartzen, ez dakit, horrek, danak daka gora bera, ez da? Hori da, bizitza bera da, ez? Ona. Eta, aizea ipatzen bai Afrika baitunez, munduan ze beste aldetan ibilizeare bai olako historik iten. Esan dezu bai leku askotan egon zehala? Bai, adibidez, plantz honen inguruben, landare fin delikatu hoien inguruben hasi nintzenean lanien, jadara matzat, ez dakit, azkeneko ez nahi ezko goratzen zenbatute, azkeneko urteak, buru belarri naiz eta beste serie batzuk baitare landu, hauek bereziki hontan nago, ez? Eta hori hasi nintzen Koreara ju nintzenean.
Han, hautatu ninduten epaimai bezala, izan zen festival internazional bat, oso potentie, eta izan nintzen epaimai festival horren partaide, eta baita ere artista bezala partaide, eta edukin nuen orea, han bertan mustutze eguna irekitzea performance batekin. Eta, bueno, ikaragarri izan zen, bai. Eta normalian behiten dituzu hola ekitaldia hunditan da hola parte hartu edo bakarkatokotan ere bai biltzen zea, o zure kasare bai, o normalen ekitaldi baten azkenian erresago da horra aurreitia eta jende gehiago topatzea o... Denetaik, bai, denetaik. Ze askotan suertatu izan da azken momentuan, esaten didate, eta, bueno, pues, ni pixka bat, erotxo pixkat igual beneiz, takit. Eta apuntatzen ez guztira, ez? Baina, hombre, egia da, bai dakala, kriston infrastruktura prestatu behar, lehen, ondoren, tartean, zezikintzen dut dana, azkenean, imaginatu zaztu, ni hor, margo hartu eta txiprestinak ona ara taleko guztieta, eta, bueno, pues hori ere kudeatu beharko da, ez? Beitu, hemen gainea initzala, eta leheno, beitu, hemen dazka txibilan buruak, esan dit, txibilan buru egin zein dezu, tinta hori biardet. Eta beitu, hemen dazkat, beitu, bakizue, hemen beitu uretra, txibila, hemen kokotxak endu deu, begik hemen dazka, beitu, hemen daka kalamareke bai, beitu, Lorito bezala daka, haua, baltzen ekin hori. Kalamare, beitu, pikua daka, lorito bezala. Beitu, hau, goikaldia, beitu, Hola. Eta hemen bekaldia, bestia. Aratx. Zuten dezu? Hombre, altzasun ez da olako getxeki. Arrandetxan bai, Arrandetxan bai. Hori behi. Bueno, ingo jotena hemen digane tinta atea, erabiltzeko. Boito, hemen behitu, guain. Hemen, eman ditu gorrei. Eur pixkat, botako deu. Hemen, kurkuma. Oixe, tunesiarra gainera, Joseba, bereziki. Handik ekarritakoa, Hombre! Ego, xua usaia, Oso. Eharra. Hau gutxi botako dugu, ez da? Bueno, ez dakit pikante zu gustatzen dakizun ala, ez? Ba, ni salia naiz, Kainerua da, Kainerua da. Behi. Gure, bai, venga. Hale, ba, bota esazu, ba. Piskat, zabete piskat. Venga, horrelaxe. Oso, no? Gio, jarriko dugu rondon, da norbait pikante gehiago nahi bau, bea botatzia. Hoixe. Eta guain, hau bota dioula, ur pixka bota behar dionea, Urez estaliko deu, eta hau hemen gixatzen utziko deu lasai. Vale, horrelaxe. Eta, inspirazioa. Nondik hartzen dezu inspirazioa gauza hori burutzeko? Bueno, esaten genuen bezala lehen baita ere, azkenean bizitza bera da, ez? Dana. Osea, guteko da, azkenean bizitza, gure lana, profesioa eta bizitza dena da bat. Bizitzen dugun hainbeste gauzen horien tartean, pues, hortik ateratzen dut inspirazioa. Eta hortako oso importantea da netako bidaiatzea. Netako bidaiatzea inspirazio motorea da dudaipe. Azkenean... ematen dizuna zuteko, bai profesionalkin kasu ben, eta pertsonalki ikaragarria da. Jendea, kultura, janak, ez? Latza da, bidaiatzia. Bai. Latza da, ni beti esaten dut, nire asko bidaiatu izan dut, ustez Antartian naizela on, baina beste kontinente guztitan, alde guztitan ibili naiz, baina bidaiatziak asko erakuste izu. Asko erakuste izu, zein, geho baloratu etxea etortze zenian dakauna. Hori da, baloratu bat ez da. Bai, aberatza da, hori dana, aberatzasun. Ezberdintasun, baina baita ere, Joseba, berdintasun. Parekatasun asko, bai. Eta adibidez, egira, etortzen zaiburura, olako, ezakit ondo da horrela. Bikain. Igual dan ez jobotako, bestela emango... Gehiei. Bai, ez dakit, limoi gainekiko ez dela eta, baina erdila botako, eta beste erdila gordeko deu ja. Hau, alde zue gorde izoztuta. Behin limoia dazkazuen etxen eta txarra jartzen azten dianean, jatatan arraiatu, tapertxo batien sartu gola izoztuta, eta nahi zuenako erabiltzeko presteotea. Oso, hori gustatzen dakit, ez? Zeren beti korrika eta preseka gabiltza, orduan hori oso aukera ona da, bai. Esaten duzuna zen, gogoratzen dudala bidaiatzearena eta ematen dizun guzti horrek, behin nola tunezen ez, kasu hortan Marroko nengoen, eta geunden ni eta beste artista bat margotzen, bazen simposium edo elkartzeko momentu bat, residentzia bat, bueno, bentu artistiko bat, bai? Marroko txauenen esakto. Eta geunden sartuta hor, kale batean, estu batien, eta gondo ginen goiz osoan margotzen. Bueno, netako izan zen super bitxia, han geundela bilok eta europearrak ginen, ikusten zen, atzerritarrak, eta atera zen, emakume bat, bere semearekin, kuskus plater batekin, eta bi goilara. Eta etzebien ez hitz egiten, bakarrik beraien marrokiarra, baina
netako izan zen kriston altxorra hori. Izan zen, kriston oparik, ez? Osa, ikusi gintuen lan da lan, eta aterazon bere txetik, bere jana, eta bi goiarekin, ze beraiek bakizua jaten dagoela eskukin. Eta, netako hori izan zen, nik kuadro horrek deitu non kuskus kalea. Eske, ez dakit, olako altxorrak, ez? Ze ona, bai. Eta olakoak, bizipen horiek askotan, hemen gertatzen dira, eta asko gertatzen dira, eta eharrak, baino ateatze zeanian, gauza desberdina pasatzea. Dudaipe. Eta aberaztu itegia. Bueno, lagunak, hemen txe, behitu, txibilan olazkaun gixatzen ja, Itxura, hango ze, hau pratuta kasula esan dezu inda, baina pratuta, ze itxura antzekoa daka, o nola, ze kolorekin litza, oza, nahiko ilunak dira? Ez, antzeko ikusten da, Lopasake gero... Bota kritika, bota. Barkatu, egia esan da, nire amaginarre osea, ez dakit zer esango duke, zeren, esukaldatzen du primeran egile da, Zos esango zigun, ez da? Bakizu, beti dakabiela zerbait esateko. Baina egia esan da, eske oso goxoa da, eta seguro honek ere, pinta ikaragarria daka, eta ez dakit pareko izango den alaz, karo... Gure ikutuekin, ez da? Hoxe. Hemen ningo deuna da, itxoina ondo gixatzia, gero ikusiko zuen honi beste pare bat azalken duta xamurrakin bakarri gatuko gea, hilarra bota eta hor bukatuko da iten. Eta gio, zuko pixka batoko jo limoiana, gio gazta inbiar deu, baino postren bilagoaz, suit romara, ikusiko zuen, han beti gauze harrak iteitue, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, Olatz naiz, eta gaur Sweet Roman gaude, Donostian, espero dutugutaz gogoratzea, eta gaur produktu berri bat erakutsi nahi dizuegu eta zuekin prestatu nahi dugu. Espero dugu gustatzea. Gozetegi Amerikarra da guk saltzen dugun produktua, eta gure produktu izarra cupcake izan da beti, baina egia da 11 urte hauetan jendearen gustuak ere bai aldatzen joan dira, guk egiten ditugun produktuak ere bai, eta orain momentu honetan adibidez kukiak asko saltzen dira, mota desberdinetakoak ere gera egiten eta pentsatzen nola egin, eta baita ere turismo aldetikan, turismo asko dago gure hirian azken bolada honetan, eta denak etortzen dira produktu baten bila dela gazta tarta. Zuzenen etortzen dira argazkiekin hau nahi dut, eta egia da asko gustatzen ari dela ere bai. Famatu asko ere ari dira etortzen udara eta momentu hauetan, adibidez ez dakit Bruce Springsteen etorriko zen gaztati baten bila, norbait bidaliko zuen bila, edo ez dakigu, baina espero dugu, bueltatzen bada ere bai, hemen epiko duzatitxo bat berezai. Eta hemen ditugun produktez gain ere bai, tarta pertsonalizatuak asko egiten ditugu, bai urtebetetzeak, jaunartzeak, ezkontzekin lotuta ere bai mai gozoak, non prestatzen ditugun produktu txiki asko gomitean zehar jendeak jaten joateko, eta jendeari asko gustatzen zaio. Jendea gure produktu izarrak etortzen denean bilatzera ere bai, eta bere momentua bizitzera hemen, edari desberdin asko ditu ere bai, eta hori infusio karta zabala daukagu, smoothiak, batidoak, zokuak, eta azkenean hori mix horrek, zure momentu gozoa pasatzeko, nik uste primerakoa dela. Ja freskatu dizuet pixka bat memoria, esplikatu dizuet gure produktuak, eta gure produktu nagusienetariko bat orain kuki batzuk dira, jendari asko ez zitzaiona gasieran horrela deitu, baina pila bat ari gara saltzen, 3 txokolateko kukiak. Guazen! Prest daukagu dena ja gure errezeta aurrera eramateko, hemen ditugu osagai guztiak, beraien temperaturan oso garrantzitsua, ez dindia gauzak hotzak egon, ez beroak, eta esan bezala 3 txokolatezko kukiak egingo ditugu, gehien sartzen ditugunak dira dudari gabe. Kukionen sekretua da, barruan txokolate txurizko bonboi bat daukala, gero berotzen dianean urtu egiten dianak. Orduan, lehenengo pausoa izango zen bonboi horiek prestatzea. Txokolatea daukagu, manteka daukagu baita ere, dana urtuko dugu eta bonboiak egingo ditugu. Ozten dianean, ja erabili ditzazkegu gure kukiak egiteko. Ez da izan prozesu erresa bukaerako errezeta honetara iristeko, ze azkenean txokolate desberdinak ditu, bonboianen tamaina ere izatea da, ez tamaina zeukan aurkitzea zein zan ona
masarekiko ere kostatu zitzaigun kantitateak eta lortzea, baina azkenean proba egiten eta faiatzen. Horrela dialako gauzak, azkenean lortu genuen gure errezeta hau ateratzea. Kukiak egiteko betiko osagarriak azkenean. Gurina, azukreak, arrautza, irina eta txokolateko txipak. Masa egingo dugu, eta masa horrek bai, hozkailuan gau bat pasa behar du, gero eskuekin landu ahal izateko. Lantzen degunean, gure bonboia sartzen dugu barruan, eta zuzenean labera jongo da. Oraintxe bertan, 6 kuki desberdin saltzen ditugu, txokolate txuria, txokolate eta esnea, txokolate beltza, Kinder Bueno, Nutella eta hauek. Suitroman ez dago sekretu bat gure produktuak hobeak edo txarragoak izateko. Azkenan, materia prima oso ona eskaintzen dugu, egunero egindako produktuak, eta bai direla beste lekuetan probatu daitezken produktu desberdinak. Bai cupcakeak, brownieak, ez dala oso erresa beste lekuetan aurkitzeko. Eta pixka dozten direnean jateko preste egongo zian. Eta gainera hori barruan eukiko dute urtutako txokolate txuri hori toke desberdin ematen diona. Bueno, bai, Joseba, hemen dituzue gure 3 txokolatezko kukiak, nahi dezutenean probatzera etorri hemen gaude. Eta, bueno, bestela ean ez gomeatzen diazun platora eta tartetxo bat pasatzen dugun. Eskerrik asko, agur! Hau, Paolatz, eta gora kuki horiek, ze itxura, Oso. Barru bombona txuri horrekin eta, ai ama. Haundilek, Haundila, batz eta erdi jateko, erdila. Ez baza argi biltzen, ni jango itutan. Vale. Bueno, ekarri honean dozena erdi bat etortze zean ian, Gonbidatuta zaude, eta gu irrikitan zurekin hemen baseose goxua iteko. Besarkada bat eta gurean jarraitzeko. Beitu honek, ze itxura dakan, Ederra. Hemen egon da 5 minutu habe goxatzen, jadan aloditzen nahi zaigu, hemen horburu garbitzen ibili nahi aldi berian, indetena da, betu gola, egostea sartu deu, baina hau egon dikan oso fibratsua dia. Bai hemen barruan, mami pizka bakaela, baina kanpotik azala oso gorra. Orduan, garbituko pizka gehiago, pusketetan jarri, bertan. Ilarrake bai, berta botako ditugu, eta gero bukaeran limoi pixa esan duguna. Eta hemen berotzen dakat hau, plantxa bat izango balitz bezala, gazta jarriko deu, eta harto gozuakin ingo deu, tortita hori lagungarri. Eta zuk kontatu hemen zerakazun, a ber, Bueno, hemen... irrikitan gaude ikusteko artelan hau. Ia, prestatu gauzatxo txiki bet, gure menua dala eta kontutan izan da, eta gaur egungo egoera zoritxarrez, bai? Bueno, orain ikusiko duzuen mezua, berez, lotu egin dut pixkatxo bat, nire obra, nire ibilbidea, tunez, errezeta eta dana emakumeok, emakume artistok. Eta ordu ben hautatu dut kanta bat oso berezia, emalzulti, barkatu, izena ez dut oso ondo esaten, Joseba. Bile, bada abeslari tuneziarra. Tuneziarra, dos. Oso emakume potentea eta indartsua, eta kanta oso berezia. Askatasunaren inguruan hitz egiten du. Zeona, eta ze biharrezkoa. Eta nolabait, nahi non pixka dana hilatu, eta, hemendikan gure elkartasuna gazako herrialde osoari, ez? Zeona, eta, sortxe. Irrikitan gaude, zuri ikusteko nola ibiltze zean hemen. Ibili gian osagaiekin, papera oserren gainen, kartolina gainen, edo... Paper berezi be, tresnak erabiliko dugu sokaldeko tresnak, elikai soberako tinta hoi eta guzti joi, lehen da biziko aldile da, bigarrena barkau, referentzia pixket, eta ez daterako normalean dana, baina, espero dut, Betu, nik ere bai, betu, hemen dakat hilarra, eta hilarrakin hasiko naiz artista nahi toitu, Epa, Ez nuen espero. Nik ere ez. Ekin itziar, irrikitan gaudeta. Kendeko dugu, hau.
وتسكر في البيبان قدام وجه الأفكار. Bueno, hementxe eztanda egin dugu, eta oraintxe figurazio azkar bat saiatuko nahi zeiken. Ama, ikiarria izan da, ikiarria, benetan, Ollo ipurtiatana hartu zait, zuri ikusten. Bai. Pozenez txikitoan da, zuzenean. Handiagoak egite dituzu normalen. Bai, karo, zuzenean zu imaginatu zazu mural bat egiten dutenean, edo kuadro guzti joik. Eta orduen, karo gorputza hartzen dut gorputzua. Osa, danan oinarriak olaite dituzu antzeka, eta gero ja azten zehaia... Hoxe. Nola bain di barnean daramaten sentimendu horiek azaleratzeko. Barnean dekat pol bat, hemen dugun bezala. Eta hortikan, sumendi bat ezala atatzen da. Eta, unkitutan hau pixka, ze, azkenen kanta oso berezia da. Eta esan nahi jasaten duena, oso indartsua, eta gaur egun, hori baita ere luzatu nahi nuen, ez? Eta, eta gero hemen hor sartuko dira, ikusiko dugu iaz ikusten dan. Mika. Dana sukaldeko tresnekin, Ona. Amoldatze zea, zauden lekuan da honakin ordun. Gustatzen dakit, gustatu ez dakit, egoera edo zer den, baina, sormena leku guztiten, ez? Zengatikan ez. Eta hemendik aurrera, ze proiektu dazkazu eskuertian? Ze nola dakazu, ez dakit, seguru, gauza asko dazkazu laburua, baina hemendik epe laburrea o zertan ibiliko zen? Begira, egona izan naiz oraintxe bertan, dela gutxi, urrilen izan duzan, sanko dut, Ruta del Art Katalunian. Oso gogotxunakan erakusketa kalean Castelló de Empuriesen. Oso herri politxe, mediebala, eta horta artean herrian zehar, inguruko artistak, hortxe egon gara, erakusketan, eta oso polita, asteburu osoan zehar, jendea jartu da, 18. urtea egiten debiela, eta hori edukitut hor joteko, ez? Gauzatxoak hor sukaldatzen hasi dira baitare. Hori hortan, eta gero, hemendik gertura atrako da liburutxo bat baitare, Toni Sasal berez, artista baitare irundarra, hori nafartarra, berak bada argazkilari eta audiovisualen eta kulturan arloan sartuta. Eta orduan berak hasi izan duela urte batzuk, bere proiektu bat, non jaso nahi zituen nafartar artista kontemporaneoak, nolabait, gure, dola esan, tartetxo bat edo hil baino leno, hor bertan egon gaitezen, ez? Eta hori eduki dut, bigarren sail hontan Nafarroko gobernuak editatuta eta beraren laguntzakin eta hor egongo naiz, eta hori atrako da hemendik gertura, erakusketa, eta gero nire erakusketa individuala, gauzatxo asko. Eta altzasun zer dakau, zer topatzen dugu altzazura jote geanian? Zer dakazuan prestatuta zure... Ne tailerra. Tailerra dakazu, ez dakazu erakusketa leku bat edo... Ez. Tailerrean, nun klasek ematen duten, nire gertuko, nire ikasleak, ez? Azkenean etxekoak gara danak, ez? Azkenean jadira urte asko. Eta bai dazkan nire kuadro kanponeta, baina hori, etxea, altsasu, inoiz baino be, etxea da eta non sentitu babestuta, ez da? Eta, handakat, tailerran nun klasek ematen duten, hor bertan baita ere egiten dute sortu, baina gero etxe handakat beste tailertxo bat, nun hor bai, zekar ikusten duzu nola gartzen izen, etxun kristo. Eta orduen, gero dutxa eta dana erosoago, joteko, eta holan. Eta orduen, hor faten naiz, bi gauzak eramaten, klasek ematen, eta aldi berean nire obra prestatzen erakusketak mundutik, gauz bidaiatzen, performantzak... Etxea gelditzen, etxea aspertzen, itziar... Ez, aspertzen manaiz, geldirik ikusten manauzu, larri. Hau bukatzeko zenba geratzen zaizu, nola soaz itziar? Nola goxatzen naizian? Gustatzen zaipio, goxatzen naizia morra eta guri goxatu arazten. Eskerrik asko, zu ere parte hartuko duzu. Zein biarde? Gatza hartuko duzu eta lagunduko niezu? Gatza fina orilla, ose hartuko? Lodillo be, itxasoa, ez? Itxasotik, ari gara iken. Eta zein biarde? Pixkat, hemen utxa eta tekstura eta... Hori da, primeran. Bale, hemendikan nere pixkat. Eta guai utziko dugu sikatzen. Bale, lehortuko da. Denboa pixa behar du, ez da? Pixkat. Eskerrik asko etortzeatik.
Eskerrik asko goxatzeagatik eta guri goxatzeagatik, eta hemen Tuneseko errezeta, eta mi esker zueire horre oteatik. Bihar arte lagunak.